Kaixo, egunon guztioi, maikideoi, kameran beste aldean zaudeten guztioi, eta ongi etorriak gaurko aurkezpen ekitaldi honetara. Aralar, liburu eder eta zoragarri honen aurkezpen ekitaldira. Bueno, nik lehenik eta behin maikideak aurkeztuko zaituztet, eta gero, beraiek nortzuk ni baino beto proiektuaren eta liburuaren nondik norakoen berri emateko. Nire ondoan, testuaren egileak ditut, Lorea Agirre eta Idurre Eskizabel, balio poetiko handiko testuak, eta Lorea Agirre gaur egun Jakin aldizkariko zuzendaria, kazetaria, Argia eta Euskaldunen egunkaria kritikak eta idatzitakoa, eta Idurre Eskizabel, gaur egun EHUko Gizarte eta Komunikazio Zientzia Fakultatean irakasle, bien artean ere argitaratu dezute euskaratik feminismora eta feminismotik euskarara liburua, berriki argitaratua, eta biak ere Eskalafandra kolektibo feministako kideak zarete. Alboan, Iban Toledo, ilustrazioen irudien egilea, bera, bi hamarkada baino gehiago daramatza ikusentzunezkoen esparruan, hasiera batean telebistako informatiboan parte hartu zuen, eta gero dokumentaletan argazki eta kamare zuzendari gisa. 2015-etik aurrera, bere proiektua abian jarritakoa, On Produkzioak. Eta ezkerraldean Aloña Jauregi, Landarlan elkarteko kidea, eta beraiek aurkeztu zuten Erein argitaletxean proiektu hau, eta gu, gaur hau hemen ikustean, oso pozgarria da guretzat. Orduan, besterik gabe, nik beraiei pasako dietitza, eta lehenengo zuk Aloña proiektuaren nondik norakoak, eta adieraziko dizkizugu barkatu. Eta gero, beti bezala, hor dakazute txataren bidez egin ditzazkezue galderak, edo WhatsApparen bidez, ja egin ditzazkezue, eta gero jungoa tartekatzen galdera horiek, amaitzean edo tartean. Beraz, Aloña, nahi dezunean? Kaixo, egunon, danoi. Landarlan ingurune elkarte txiki bateko partaidea naiz ni. Beste lagun batzuekin batera osatzen dugu elkartea. Goierri mailan lan egiten dugu batik bat. Eta azken urteetan egia esan Aralarko afera horren bueltan aritu izan gara gehien bat lanean. Ez horretan bakarrik, baina bai gehien bat. Aralarko naturparkearen zaintzaren zaintzak esan dezagun kaskarraren ondorio sortutako egoera baten aurrean kokatu ginen orain dela 3-4 bat urte, gutxi gora bera. Eta gure kezka nagusia izan zen, Aralarren alde zer egin genezaken gure ustez natur balioen zaintza hori eta batez ere Gipuzkoa bezalako industrializatutako eremu batean genuen naturparke horren zaintzaren alde zer egin genezaken. Ideia bat baina gehiago izan ziren, zenbait ekimen ezberdin egin genuen aurrera, garai hartan, baina gaur egun kontuan izan da ikus-entzunezkoen munduan bizi galera, bakoitzak telefono mugikor bat eskuan daukagu egunero, eta orduan izan zen ideia, zergatik ez dugu dokumental bat egiten, batez ere, ez hainbeste Aralarrek jasan dezaken edo dituen arazo eta zitzi egingo duena soilik, baizik bertako ondare natural eta kulturala erakustaraziko zuen dokumental bat egiteko ideia sortu zen. Eta orduan jarri ginen harremanetan Iban Toledorekin, hasiera hartan. Eta hasieran proiektu txikiago baten ideia baldin bazen ere, azkenean iritsi gara gaur arte, ibilbide luzea izan da,
dokumentala bera, Aralar mundua leku den lurra, 2018ko urrian estreinatu zen Donostian, eta dokumental horren funtsa edo, nolabait osatzen dute bai irudiek, baina baita testuek ere. Alde batetik esan dezagun adierazpen teknikoek, baina gaur aurkeztuko dugun aurkezten ari garen liburu honen testua Lorea Agirre eta Idurre Eskizabelek idatzitako testu zoragarri bada. Nik pertsonalmente aitortu behar dut maitemindu egin nintzela eta hala jarraitzen dudala testu honekin. Beraiei proiektua aurkeztu genienean eta prestote zeuden lan hau egiteko eskatu genienean segituan baiet esan zuten, eta zoragarria testua. Nire ustez eta gure ustez, Landarranen ustez, lan hau egina zegoen, forma ematea falta zen, horregatik ere inera jogen duen, irudiek asko esaten dute, baina egia zuzeneko emanaldik asko izan dira, 80 bat emanaldi izan dira dokumentalarenak, eta jende askok eskatu izan zigun testua. Fikziozko atal horietan sartuta dagoen testu honen transkripzioa edo eskatu izan ziguten, eta dokumentalaren ibilbideagatik erabaki zen ez inori ez testu hori pasatzea, bere garaian bazerelako, ideia hori buruan ia bagin ebilkielako, bueltaka, agian, suertez gaur aurkezten ari garen liburu honen ustea edo nahia ia bazelako. Eta horixe da pixka bat, eta guk Landarlan ingurumen elkarte moduan, bultzatu dugu, zalantzarik gabe eskertu beharrean gaude babesleak, babesle nagusia Kutxa Fundazioa izan da, eta gero laguntzaile moduan Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura Saila, udala Lehorreta, Itsasondo, Ataun eta Zaldibiko udalak, eta Orkli eta Irizar enpresak, eta Ordiziako udala ere bai. Azkenean olako proiektu batzuk aurrera ateratzeko, gu bezalako elkarte txiki bat izan da, ezinezkoa izateke. Eta gero Ereinekin elkarlana ere oso erresa izan da, segituan baiezkoa eman zuen Ereinek. Nire ustez normala den bezala olako produktu bat eta testu hori, edizio etxe bat izan da, testu irakurri orduko asko esaten duen testua da, baina hori ja berai pasako dietitza. Iban Toledo horrekin egia da, ordu asko elkarrekin pasa ditugu, grabazio lanetan eta abar, eta berak ondo azalduko du irudien nondin norakoa. Opa, kaixo. Aipatu behar da, olako lan bat aurrera atatzeko, ikusentzunezkotan lanean dihardugunok, zenbait faktore gure lana baldintzatzen duela, ez? Oitako bat izan leike, ez dakit, bat aipatzekotan, pertsonaia beak, ez? Orduan, Aralar dokumentala ingenunen, nik planteatu non Aralar bea pertsona bat bezala, ez? Hor, Aralar arkaitz bat eta laubelar, baino askoz gehiago da, ez? Txikitatik beti ikusi izan dut Aralar zerbait bizie bezala, ez? Ingurune, bizie zuen ingurune bat bezala. Eta orduan, gauza asko, pertsonai bezala gauza asko erreztu egiten ditu, ez? Aralar zoragarria da, oso politia da, baina pertsonai guztie bezala hau ere neko egoskorra da, eta, uek grabatzeko zenbait zailtasune baita jartzen ditu bidean, ez? Hauntzaino jun beharra dau, ez? Aldapa diela, lehizezulo diela, ezakit, errekak, eta gero beste alde batetik badaukegu eguraldia, hotza, beroa, ez? Orduan, esan bezala nahiko egoskorra da, baina bere altxorrak eta agerian uzten ditu, eta, altxorroien adierazleetako bat izan da liburu hau, ez? Dokumentaletik abitutako liburu hau. Lana, olako proiektu bat aurrera atatzerakoan, gure retinan beti geratzen dira zenbait plano, zenbait irudi, ez? Eta editatzerako garaian jotzen dugu irudi horietara, ez? Kaso honetan liburu honetan plan horiek aukeratzerakoan, edo fotograma horiek aukeratzerakoan, retinan geratutako plan horietara jo genuen, ez?
guretzat, behintzat netzat, dokumentalaren adierazgarrik bihurtzen dienak, ez? Eta horiek izan dira nolabait liburuan isladatu nahi izan ditugunak, ez? Eta bintzat, ni oso gustuak geratu naiz, askotan ez dalako erreza izaten, ez? Mugimendua dauken plano batzuetatik fotograma batzuk hortik ateratzera, ez? Baina, bintzat hemen ikusi dezakezue, fotograma adierazkorrak izan litezken fotograma askoz gehiago dare, baina bintzat aukeratu ditugunak loreak eta idurrek egindako testu horiekin bat datozte, eta bintzat gozatzeko liburu bada, ez? Bai irudiak eta esan bezala testu horietaz, ez? Ni bintzat esateko neuken ez dakit pasako diet, nire lankidei. Egunon, eta, lehenik eta behin, Idur eta Bion izenean ez da, eskerrik asko eman beharrean gaude, Noski Aloña eta Ibani, eta proiektu osoa martxan jarri izan zutenei eta gauzatu zutenei, ez da, alegia dokumentalarena. Aloñak esan du, proposatu zigunen, gidoi bat edo nolabait osagarri izango dan testu bat osatzeko, Belaxe Baiezko eman genuela, eta egia da, eta horren arrazoi nagusia da, Aralar guretzako, liburuaren tituluak esaten duen hori, ez da, mundua leku egiten den lurra bada guretzako, gu Goierritarra gara, hemengo Laurok bezala, Aralar gure ume-umetatik, bai gure bizitzan eta gure aurrekoak ere Aralarretik datoz, gure iruditarean, gure mendiaren irudia Aralar da, eta orduan naiz eta hasiera batean enkarguzko lan bat izan, enkargu bezala jaso, bestela agian Idur eta Biok ez gineke sekula horrelako testu baten aurrean jarriko, egia da opari bezala hartu genuela eta esan genuela bai, ze badugu bagara horkoak, ez da, eta agian beste mendi balitz, esango genuke, guke ze pintatzen dugu naturgun edo mendi baten gainean edo idazten, ez? Baina kasu hontan Aralar gure biografiaren parte oso garrantzitsu bada, ez da. Alde horretatik, eskerrik asko. Eta liburu honekin, ia da pixka bat, gainaz, pixka bat, bidea borobildu egiten da, ez da, dokumentalerako testua, eta orain liburuan jasoa, ez? Eta uste dut liburu honek ere, bere zentzua jasotzen duela, proiektu orokor horren barruan dagoelako. Bion artean orain egingo dugu, ez da, baina pixka bat Idurra hasiko da esplikatzen, nola jartzen garen testu honen aurrean eta zer den, zer pentsatzen dugun kontatu beharko genuken eta nola egin genuen. Egunon, bai, bat nator eta Loreak egin du, baina eskerrak eman nahi dizkiet Aloñari eta Ibani hemen daude, baina haiekin batera dokumentalean eta liburuan kide dituzten guztiei guri konfiantza emateagatik, hasteko ze gu ez gatoz ikusentzunezkoen mundutik eta nolabait ikusentzunezko baterako egin zitzaigun eskaria, ez? Eta alde hortatik konfiantza ere lehendabiziko honetik jasotakoa eskertzekoa da. Testuaren, baiezkoa, hori da, ez? Loreak aipatutako hildo horretatik etorri zen, ez? Nolabait guk geuk ere Aralar geure lekutzat dugulako. Ziur aski gu biok izango gara parte batean behintzat gure familietan erabat hiritartutako lehendabiziko belaunaldiko kideak, ez? Eta horrexegatik, gure nolabait Aralarrekin oso bizipen harreman estua izan duen genealogia baten parte gara. Orduan ikuste dut impulso horrek berak eraman gintuela segituan baiezkoa esatera. Claro, bigarren fasea da, behin baiezkoa esan da lanean hasi behar duzunean eta ia ordurako gainera ibilbide bat eginazun dokumentalak, ari ginen jasotzen irudiak hor hitz egiten duten
aditu mordo batek emandako azalpenak eta hor egontzen, ez? Koska handiena, guk zer esango dugu, hain ondo azaldutako gauza guzti honen gainean, ez? Baina, bueno, noranzkoa garbi geneukan, testuaren lehendabiziko noranzkoa. Eta zen, eta gainera igual orain pandemiak ekarri digun egoera honekin guztiarekin, oraindik ere gaurkotasun gehiago hartzen duen auzi bati buruz hitz egitea, ez? Eta litzateke laburbilduz aurrerabide, progreso, garapen, ideia, nahi horrek eta desazkunde premiak haien artean sortzen duten tentsioa, ez? Jartzen zitzaigun, gaur egunera ekarrita, Aralarren balio horretaz guztiaz hitz egiterakoan, tentsio horren aurrean sentitzen ginen, edo beste era batera esan da, natura, kultura, jendea, harreman ezinbesteko eta korapilotsu horren aurrean jartzen ginen, tentsio baten aurrean. Eta nolabait, lehendabiziko helburua izan zen, testua planteatzerakoan, tentsio horri buruzko gogoeta, hausnarketa edo gutxienez begirada bat ekartzea. Bai, orduan pixka bat, asmo orokor horrekin, egia da, idurrek esan duen bezala, adituen ahots holako polifonia handi bat zegoen, eta orduan, guri eskatzen zigun beste hizkera bat, beste estilo bat, eta beste bide bat jorratzea, eta guk aukeratu genuen kasu horretan, helburu politiko zentzu zabalean eta zentzu inklusibo horretan ulertuta, testu poetiko bat egitea, bai. Eta nolabait datuen eta kultura zientifikoaren hori beste bide batetik helaraztea ikusleari, ez da, pixka bat emoziotara joz, edo zer pentsatua emanez, metaforak erabiliz, pixka bat gu, Aralarren aurrean, ez, gizakia, natura eta kulturaren arteko harreman horretan, nola, ze sentipen, ze gogoeta, ze aldarte sortzen digun hori adierazteko. Orduan, beti esaten dugu testu politiko-poetiko bat dela. Eta hor badago ideia bat agian azpimarragarria, guretzako interesgarria pixka bat poetikotasuna eta politikotasuna lotzen duna, eta hain zuzen dokumentalean bukaeran agertzen den Aralarko hartzaiaren esaldi bada, ez? Nola berak esaten duen, larreak lortuko baditugu Aralarri aldiro lizarrak eman bartzaizkiola, ez? Eta nora berak lizarrak landatze zituen larreen eskertzan edo larreak lortzeko, ez? Da, ideia hori ere testura ekarri genuen, eta hori da azken finean izan liteke testu honen laburbilduma, ez da? Alegia, bertako bizi esperientzia handi baduen aritu eta jakintsu batek nola ulertzen duen tentsio hori, ez da? Eman egin bartzaio berak emango badigu, eta hortxe dau ideia politikoa eta ideia poetikoa. Eta zerbait gehiago genuen? Pixka bat berriro ere zerara itzuliz, izenburura, hau da, Aralar mundua leku den lurra horretara, pixka bat azpimarratu edo testuaren oinarrian eta sakonean badago, ez, gogoeta hori espazioa eta lekua ez direla gauza bera, ez da, jendeok espazioarekin lekuak egiten ditugula, egiten degula babesa ematen digun gune bat, lagun degun ingurumen harreman bat, aterpe bat, ez, nolabait, ez. Jende askorentzako mendetan Aralar leku bat izan da, ez da espazio bat izan. Harreman guzti hori bizi izan du da, hor arilkatu da eta arilkatzen segitzen du. Hau da, harreman komunitario bat, ez? Komunitatea eraikitzeko gune eta leku bat izan da. Eta gainera esango nuke guk nolabait jaso degula horren froga edo badokagula sentipen hori. Gure, niretza behintzat eta Lorearekin ere aipatu izan dut eta biok harriduraz jaso dugu
zenbat jendek egin digun testu honi buruzko oharra, ez? Oharronak eta adieraztea, ze gure sentitu dugun, ez? Oso jende desberdinak, oso, hemen lau Goierritar gaude, baina oso leku diferentetakoa, Goierritik kanpo ere, oso bere egin du zera, ezta? Testu hau. Eta horrek nolabait lehendik aurretik bagenuen sentipen hori, ez? Horregatik jarri genuen titulua, ez? Lekuarena, baina oraindik ere azpimarra handiagoa nik uste dut egin diola Aralarren lekutasun eta komunitate izateko gune horre. Ez dakit, aber, gure entzuleak galderarik baduten, edo zerbait gehiago komentatu nahi diezuen, maikide ditugun egilei. Piskaren etxarongo dugu, aber, norbaitek galderarik egiten duen. Inaxo? Ez da galdera bat dan edo dan konsiderazio bat, baina nik irakurri nuenean liburua testuak, poemak dirala esango duke, ez da, kasi prosa poetikoa edo poesia bete-betean, ez? Baina, atentzio eman ziren gauza batek, nik sentitu dudan zera batek, ez? Eta da, lekuak izendatzea, ez? Etengabekoa da, ez? Eta leku, Angorrango zelaie, Merzeria ingo larrea, Soro haundi, Karatximeko sala, Intza zelai. Izendatzeak nolabait egiten du maite, ez? Nolabait leku bat izendatzen dezunean zure egiten duzu, ez? Eta batzutan, mendira dijoanak, zerak txinatarrak esate zuten, ez? Batzuk juten direla basora, eta surtarako egurra besterik ez zutela ikusten, ez? Basoan. Eta hor izenak esateak egiten duen ez? Eragin hori, ez? Barruan, ez? Horrek atentzio eman zian, eta besterik gabe ez da galdera, nahi bali moduzue komentatu edo zerbait, baina benetan atentzio eman didan ze efektu poetikoa egiten duen, osin berde irakurtzeak edo apustuko haitzek edo egiko horrekak edo horrek. Bere handitasunean edo bere neurrian eta munduko leku tatxoko guztietan da gertatzen eta gizatalde guztiek egiten dutena da, oso modu zehatzean izendatu lekuak, baina oso tarte geografiko oso gutxikin, ez dira gauza orokorrak, ez dira hau dana, guretzako batzutan hau dana Aralar da, eta hau Txindoki, eta hau Ganbo, eta lau gauza, eta ero kontuatzen ze hor da, hola, mendetako lan bat transmititu izan dana izena jarriz lekutxo bakoitzari, leku bakoitzaren ezaugarri, eta hori da, ez da, zure egiteko modu bat lekua, eta azkenean lekuak ere zu egite zaitu, ez da, eta hor sortzen da harreman hori lekuarekin eta jende izateko modu batekin eta guzti horrekin bai. Guretzako ere deskubrimentu bat izan zen hartzea toponimia osoa eta ikaragarria da. Eta gainaz oso izen polita dira, oso iradokorra dira, oso bere horretanek kasi poetikoak asko, ez? Bidez sortzen dugu jakintza, ez? Eta hori da ekoizpen ikaragarri bat. Eta gainaz zoritxarrez galtzen ari dana, ez? Galtzen ari dana, esanet oso hurbil daukaguna, nire aitarentzako hau guztia, izen haue guztiak ezagunak dira, mundua begiratzeko, Aralar begiratzeko modu hori berea da, ez? Eta aldiz niretzako da beste mundu bat, eta hitz egingo balidate bezala, iaia, ez? Eta alde hortatik egia da guretzako, niretzako behintzat, ariketa hau izan dela, deskubritze ariketa bat, ez? Baina ez bakarrik naturan, ez bakarrik kanpoan, baizik eta baita ere nire genealogian eta beraz nire baitan, ez?
Bai, eta hori asko hitzen bidez, ez? Eta jartzea hitzek nora eramaten zaituzten, ez? Bai. Antzi nahiko nuke, nahiz eta oso lekuko dan, testu hau, Aralarren oso kokatuta dan, alare ze unibersaltasun dauken testu honek bere baitan. Bai? Toponimi hoi kokatzen bali badego edo beste leku bateko toponimikin jokatuko bagenduke. Eta gustatuko litzaiake, zuen baimenakin, asko behar bada ingurumenen elkarte modua eta gaur egun gainea krisi berezi izan edo bueno, aurreikustiteken krisi bat behar bada. Baina badakea testu zati txiki bat esaten dona, natura baliotsua ez da ustiagarria delako. Urrea urre da aitzartean, lurra lur gaindegian, ura ur lurrazpiko erreketan, zuaitza baso goimendietan, hor da baliotsua. Baliotsua ez da urrezko eraztuna, lurzoru porlanezkoa, erreka lehorra, zurren borra, ur botilaratua. Behar bada zati horre bai unibersaltasuna handiko testu bada, ez? Horrek eozin lekutan, eozin egoeratan eta balio dezake, ez? Orduan, naiz da oso lekukoa eta lokala izan, Aralar mundua leku den lurra. Testu horrek magia moduko bat uste dintzuela loreak eta idurrek. Bueno, gutxi gorezken duen espero. Konfiantza osoa eduki genuen behaiengan. Baina uste oso universala izan daitekeela testu hau. Batek eskatzen digu liburua pixka bat erakustea kamaren aurrean, pixka... Ez, hortika... Bueno, hau adibidez, portada, ni pixka. Portada bezala hau da, Aralarren jaiotzen den erreketako bat, eta Araxes, bai? Nafarroko parte hortan. Hau da, kanbo inguru ez, hau izan zen adibidez lehenengo grabazioetako bat, egun sentia harrapatu genuen, kanbo ingurutik eguzkia ateratzen, eta hor ditugu, ertze horretan ez, bi mendizale. Hau ja, Nafarro inguruen da, hau zean, hau zean, Hoi, albiko trikuarria. Bueno, hau agin bada, hoi galtzear dagoen arboletako bat ez, eta Gipuzkoako armarrin azaltzen zaigun arbola. Bueno, eta bide batez aipatu aginek Aralarren zoritxarrez azkeneko proiektu batzutan, txikizio handi horietan zenbait agin bota moztu izan dituela. Gipuzkoako Foru Aldundiko armarriko ikurre moztu dituela bat baino gehiago. Bai, hau da, Gaztelu inguru eta atzekalden ikusten duen txindoki da, hori da behin elurre emandazeon, eta loino eta biok gerturatu ginen Aralarrea. Hor, kuriosia bezala elurre emandazeon, baina elurra atzan inundik azaldu, baina bertan gendela sekulako ekaitza harrapatu zigun, eta hau da, handiken bi egun eta hartutako irudi bat. Alpeak alpen itxura ematen da, ikaragarria. Bueno, asko dago ez, danak ez gara hasi beharra aipatzen ez, hemen osin berde, oso mitikoa, hau zerragoena. Zerragoena, bai. Hoitu jinguke eta oso mitikoa hau da dokumentaletako esaten honez, irudi adirazkorretako bat ez. Hau baita erakutsi nahi izan genuen Urazpiko bizio hori ez. Askotan oso ez ezagun egiten zaigu. Bueno, irudi asko dare, bai. Aipatu lehen esan dakoa, testukin oso lotutako fotograma aukeraketa bat izan da. Bai, behar bada, esan ezagun komila hartan fotograma ikusgarri gok edo, egon zitzezken, baina testuk eskatzen zen baita alako sakontasun badake, alako sakontasune dauke testu horrek eskatzen zen alako lotura bat eukiz ezan irudikin ere.
Baxa. Azala. Esatuko zaio, dokumentala ikusteko aukerarik, bueno, zera ez, Oin dio ez dago irikia, osea, nahi dona dokumentala salgai dau. Bai. segitzen du ez? Bai. Hor, bere garaien eta genuen USB formatoan, eta gero gutzako dokumentalaren, osea, irudi eta testoz gain, beste parte garrantzitsua da musikea baita. Peio Ramirez konposatutako musika ikaragarria da, pasada bat. Hasiera baten planteatu genuen, dokumentala askotan irudiei eta testoari lagungarri izaten zaion musika bat sortzea, ez? Eta Peiona horregatik jo genuen, haure kasualidade, igual ez da kasualidade, baina Goierritarra baita, eta Aralarrekin baita lotura berezi daukena. Eta orduan, musika ikaragarri izan zen, konposatu zona, eta kontu hau ginen, musika dokumentalatik aratago jo bartzuela, ez? Eta orduan, soinu banda hori CD baten sartu genuen. Orduan, CD hori dokumentalarekin batera eskuragarri da Digipack formato horretan, ez? Alde batetik USB formatoan dokumentala, bai, oain hain famatu egiten nahi dien lauka formato horretan, eta gero CD-an soinu banda. Orduan, bai landarlan bitartez edo onproduzioan bitartez dokumentala eskuragarri. Bai, eta gero aipatu bide batez, Natura 2000 sariketa bat izaten da Europa mailakoa, eta hor, aipatu ingo du baita ere, finalen dau dokumentala, guaingo egoera honegatik atzeratu eginda dena, orduan, ekain hasieran jakingo da, sari lortuko don dokumentalak edo ez. Konbidapen bat edo izan dugu baita ere Pello Ramirezek behar badan musika banda horrekin, sortutako soinu bandakin zerbait egiteko eta horrela. Oain egoera honekin pixkat komplikatu egin da dena, baina. Eta baita ere, helburuekin lotuta, aipatuko dugu, norbait interesatzen balima zaio, adibidez, dirulaguntzak edo babesa emandon zenbait herritan, proiektu txiki batzuk martxan jarriko direla, aldan modun, idur eta loreak irakurraldi batzuk ingo dituzte publikon. Behar bada Pello Ramirezen musikan laguntzakin, eta, atsegin izango da entzutea behin agotxen testu hau irakurtzen. Eta bakarrik aipamen txikitxo bat, sariketa horren ingurun, ja finalerako selkatuak izatea sari bat da gutzako, ikaragarri, Orduan, ja izendapen horrekin gu, ez dakit, asetuta bintzat, o bintzat guztua gehatzen geha, bai? Hortik aurrea sarituta izaten baldin bada, ikaragarri. Esan barra dau dokumentalak baita beste sari batzuk izan dituela, bai mundu mailan, Nueva Yorkeko naturgunen festivaletan selkatu izan zen, han proiektatu zuten baita, estatu batuetan baita sari bat jaso zon, hor Kaliforniako goimendi bat, zerra badau, Jai Sierra inguruko festival baten baita sari bat jaso zon, eta beste gain bate bai, ez? Bere ibilbidea ere izan du dokumentalak zentzu hortan. Galdera bat egiten digute, June Prietok, egunon, galderatxo bat. Testua dana da jarraian edo banatuta dago, hau da, poema edo paragrafo solteak dira, pixkat horren inguruan. Pixkat dokumentalaren logikari segitzen dio, hau da, ez da dokumentalean ez doa dena bata bestearen atzetik, baizik eta dokumentala bera ere nolabait atalkatuta dago, ez? Hasten da geologiarekin, gero segitzen du aspektu biologikoak, fauna eta flora gehiago landuz, gero heltzen dio giza, hori da, gero hori da, gizarrastuari eusten dio arkeologia eta antropologiaren bidez. Orduan, nolabait testu oso bat da, baina atal hoietara egokituta. Hau da,
dokumentalak daukan narratiba horretara. Baina, bueno, irakurtzeko ez dago galerarik. Ez. Galdetzen du baita ere, agian esan dutuen, ze festivaletan dagoen finalista ez dela? Oantxe bertan da, Europar Batasunak Europa Natura 2000 sariak ematen ditu, bi urte behin ematen duten sariketa batzu die, eta saile ezberdine da ere, bai. Eta oitako baten gurea dago. Komunikazio sailen sarikatuta dago. Behar bada, dokumentala bada, Lorea eta Idurren hasieratik kontuatu ginelako, behar bada karga tekniko asko xamar izan zezakela dokumentalak, horrenbeste adituen esanek, beak esan duten bezala ez. Ez dut ez zezaketen pixu xamarra hain dokumentala, orduan baita ere, Lorea eta Idurrek egin duten alako magiatxo bat, esan duen bezala Idurrek, atal tekniko batetik bestea kokatu egiten du testu honek, ez? Orduan, komunikazio aldetik, behar bada egoki da. Oso komunikatiboa da dokumentala eta testu horrek egiten du alako magia bat. Askoz eramangarrigo eta atseginago. Komunikazio atalen da salikatuta finalen behin, Natura 2000ko sariketa hortan. Sakanatik esaten digute liburuak oso itxura ederra duela eta zorionak. Sakanatik. Aralarre baita sakana dago, bai. Aralarrek ez muga administratibotaz ulertzen. Aralar osot, esun bada, nahiz eta babes maila ezberdine duen, hor seguntze politikoek regla bat hartzen du eta hola egiten du, alde batek, babes badauke bestek ez, baina, Aralarrek bere osotasunen ez horretaz ulertzen. Gurune oso bada. Sakonatik ikusten dara, euskia, edo eta zuena esaldi eta hori osatik ikusten da beste bada. Hor dokumentalen baita aditu batek, Gaizka Arangunenek aipatzen duen bezala, ez? Hor Aralarrek batu iten du, ez? Osea, banandu baino Aralarrek batu iten du. Eta hori, zentzu hortan argi oki beharko genduke, ez? Ez dakit beste galderarik edo daukezuen. Piskaten itxengo dugu eta bestela. Bitarte hortan, eskerrak eman, mahaikideoi, Idurre, Lorea, Iban, Aloña, eta hemen gurekin ontzaten guztioi, eta, hemen June Prietok lehen galdera egindunak eskerrik asko ere bidaltzen du, eta erenen izenan ere eskerrik asko guztioi, eta beste bat arte. Eskerrik asko.